venga, sartu musikilla, eta... Zeruan irria zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, goizeko 10:29 minutu ditugu. Eta irrati bidez, bai, baino Twitch bidez ere, zuzenan ikusteko aukera izango duzu saio hau, ostegunero bezala, sustatuko lagunekin bat egingo dugu, eta prest dugu, Luistxo Fernandez, egunon, Luistxo. Egunon. Zer moduz? Bueno, pues ondo. Eta kontutxo batzuk komentatzeko, eta musika pixkat guk ere gaur eskainiko dugu. Hala da, ze erritmo pixka jarriko diguzu gaurko tartean, ez da? Bueno, erritmoa eta hizkuntza aniztasuna. Bueno, bi albistetxo, azte honetan atera ditugun bi albistetxo aukeratu ditugu, anaitz eta bion artean gaur komentatzeko, baina gaur atera dugu beste bat ere, biodibertsitatea eta hizkuntza aniztasuna lotzen dituena. Bueno, bideo bat eta prestatu zuen BBC-ek astelenean, maiatzean 22 izan zelako biodibertsitatearen eguna. Eta, bueno, pues hori lotu du Iñaki Sanz Azkue izeneko biologo batek, euskara eta natura aniztasuna, biodibertsitatearen artean dauden lotura, nola aztertu dan kasu batzuetan, berak egin dituen azterketa batzuk, bueno, beste kontu batzuk. Baina, kasualitatea izan da, nola baitere, hizkuntza aniztasunarekin zerikusia daukaten, bi albiste atara ditugula. Hori da. Eta gero, esan duan bezala, batzuek lotu dute hizkuntza aniztasuna biodibertsitatearen aste honetako egunarekin, eta, bueno, pues, saga txiki bat idazten egon garela, aste honetan sustatu. Hori da. Bueno, azken momentuko albiste hori, lehenengo hori, eta beste batera egingo dugu salto, ez da? Bai, hain zuzen ere, atentzioa deitu zigun, aste artean, astelenean, biodibertsitatearen egunean, Metak, hau da, Meta izeneko enpresa da, Facebook, Instagram, WhatsApp kudeatzen dituen enpresa handi horrek, zabaldu zuela ekimen bat, Massively Multilingual Speech. Hizkera multilingüe masiboa izenekoa, eta biderkatzen dituena orain arteko gaitasunak hizkuntza ezagutzeko eta hizkuntza transkribatzeko, hizkuntza desberdinak, Bai. transkribatzeko gaitasunak zeudela, nik zer dakit, 100 bat hizkuntzatara datuak, biderra 1000 hizkuntza transkribatzeko gauza direla, ikusi hori agintzen dute. Partekatuko dute pantaila. Vale. Eta ikusiko dugu, eta entzun ere bai, sistema horietako bat nola dabilen. Utsi dazu. Bueno, hemen daukagu sustatuko albistea. Metak berak zabaldutako mapa batekin ilustratu genuen, eta hor daude 1000 hizkuntza, puntu moreak, mapa horretan dira, sistema honek transkribatzen dituen 1000 hizkuntza, da, adimen artifizialeko sistema bat. Eta puntu berdeak dira beste 4000 hizkuntza ezagutzeko gauza denak. Eta, bueno, pues hau nahiko lorpen harrigarria dirudi. 1000 hizkuntza horien artean euskara ere badago, bai? Baina, bueno, gu esan dezakegu aurreko 100 hizkuntza privilegiatu horien multzoan gaundela. Bai, euskara transkribatu, entzun, eta entzundakoa idazteko sistemak badaude Euskal Herrian garatuta, azkenengo urteetan, eta pentsa ze irismen daukan honek, gure bezalako hizkuntza txikitu bat, dala top 10-koa. Eta honek biderkatu dula, ez? Eta orduan, gero, gainera, konparatu dituzte euren errore erratioak beste sistema batzuekin, eta hobeak omen dira, bueno, eurak esatu dute, sinistuko diegu, eta goazen, ikustera nola funtzionatzen duen. Hemen nabil euren iragarpenaren berriro mapa ikusten dugu, eta...
ikusiko ditugu hiztun batzuk. ኣብዚ ሕጂ እዋን በዚ ሕዚ ነፋልጦ ዘለና ሓድሽ ሞዴል ድምፂ ናውፅሑ ይቕየር ኣሎ Entzun duguna zan tigriña hizkuntza, Etiopian eta Eritrean egiten eta idazten dana hizkuntzaz berarekin. Orain datokiu hiloko delako hizkuntza, dala nik uste dut Filipinetako bat, eta momentu baten ikusiko duguna da, delako lagun hau idazten, eta nola bere ahotsa sistemak testu bihurtzen. Horixe da ikusiko duguna. Aldi berean, Twitchean, aldi berean ikusten da. Erradian entzun egingo dugu. Entzun egingo dugu hiloko hizkuntza, eta inok ulertzen badu, bueno, pues zorio. Bestela, Twitchean ere ez dugu, itzulpena ez dugu ematen, beste kontu bada itzulpen automatikoa. Ikusten duguna da, hizkuntza hau idatzita. Hori da, identifikatzen duela, idazten duela. Identifikatu, ze hizkuntza da, eta gainera idazten daki sistema honek. 1,000 hizkuntza. Di panangiusar ti makina nga patag na ti makataros, ken makaarami ti sarita, wenno ak sarita, ket mas nabibiit ti maipadungting dagiti amin nga impormasyon sa dinno man nga parte ti lubong. मुदा आई ढेर ई तकनीक इंडिया 100 इच बेसी भाषा तक सीमित है जी 7,000 से बेसी ज्ञात भाषा एकटा अंश अछि عرفان أنا بستيك التكنولوجي هر زبان رو خیلی داده لازم داره که بیشتر زبان رو شنو بدست نوید الفابتو عربیarrarekin دیتی اشن دولت شک وادی نیلاتی لو آمپانی شتا تاکوپیاشی لوری مویرو self supervised learning àti láti lo àǹfààní àwọn data tuntun kí a lè jẹ́ kí àwọn èdè tí tẹkinọ́lọ́jì ọ̀rọ̀ sísọ wà fún lónìí pọ̀ sí jaburata. Disunigendani jandi nenirisispaka kadigakana gana gujuvino sakekane girashi sheri ninu vigila yudi. Udabo. Cevichia. Neri lorpen handi bat iruditzen zait. Ez dut ulertzen oso ondo irismena norainokoa den. GitHub izeneko repositorio libre batean jarri dute materiala eta ikerketa, horrek esan nahi du jetxi daitekeela hemen norbaitek eta edo zeinek garatu gauzak honekin. Helburu zehatz batzuk ez daude, honekin oraindik, Luxo edo bueno, edo... Bueno, a ber, moztuko dut, sartuko gara berriro. Zezango dizut. Meta, Facebook gauza bera da, esan dugu, Google, edo beste Microsoft, olako enpresa handi honek, helburua argi da, diru irabaztea da. Baina, egia esan, ikerketa eta garapena ere egiten dute. Eta, adimen artifizialaren inguruan, modelo honek, itxura hartzen dionek, neko irekian edo ari direla garatzen, ze beste sistema bat famotu bihurtu dana azken urte honetan OpenAI izenekoa, ChatGPT delakoa hori OpenAI izeneko enpresa bat garatu du Microsoften orbitakoak, Open izen daukiarren bastante itxia da. Daukate kontrolpean eta erabiltzeko tarifak jarriko dituzte, jarrita daude batzuk, eta orduan, irudipena daukat, Google eta Meta eta hauek, akaso doako sistemak irekiagoak jarri ditzaketela kompetentzia egiteko honi. Ez dakit, kompetentzia kapitalistaren munduan doako produktu batzuk ikustea nola ulertu behar dugun, baina, bueno... doakoak izaten dira, baina gero atzean kontsumitzen duzen. Egozein modutan, adimen artifizialeko eredu bat baino behiago egotea, ona deritzot. Eta ikustea batzuek dela munduko enpresa, nahi bate gustatzen zaidan, ez gustatzen ez WhatsApp, ez Facebook, baina enpresa honek hizkuntzaren zerbitzura nola jarri duen hau, bueno, pues txalotzekoa, eta beste pauso batzuk, Primera, bueno, hizkuntzarekin jarraituko dugu, Luxo. Bai, eta erritmo pixka jarriko dugu. Bueno, hori sartuko naiz berriro sustatura. Bueno, hau ez da azte honetako. Metarena, hau bada, biodibertsitatearen egunean, hau ere irten zen publikoki. Ez dakit kalkulatu zuten bi gauzen arteko lotura, beste artikulu hartan ikusi duguna, baina, bueno, pues, ondo etorria da. Baina bestea, igaztik martxan dagoen pertsonaia bat,
artista bat aurkeztuko dizuegu. Banoa albistera. Eta ontsi partakatuko dut. Gusten badi. Musikan murgilduko gara. Bai, hori da. Utzi da zu partekatzen berriz ere. Ikusten dugu, sustatuko azala. Eta Janapauai kunantuta. Izen buru hori jarri diogu, kitxuera da. Kitxua edo ketxua. Bai. Peru, Ekuador eta Bolivian hitz egiten den hizkuntza indigena edatuena. Beste hizkuntza batzuk ere hitz egiten dira Andeetako Amerikako herrialde horietan, baina hau nahiko edatua da, eta Lenin izeneko, Lenin, beretako izena hori du, ni Luis Txona izen bezala, edo Luis, Lenin deitzen da, Lenin Tamayo, edo lako, bere izen propioa da, eta artistikoa ere hori erabiltzea erabaki du, eta honek egiten duena da Q-pop. Bueno, hortik anaziko gapizaren. Bai, Q-pop zer da? Da, K-pop edo K-pop korearra, hau akaso ezagunagoa zaigu, honen oihartzunak iritsi dira, guinetara, eta gero artikulan ere ikatzen dugu nola adibidez, Aiora Mujika edo Aiora Probatxoa izena erabiltzen duen eduki sortzaileak, youtuber aintzindari eta influencer txiki. Influencerra, bai. Maila txiki horretan, maila jator batean influencer bat dela, horrek ere dauka K-popari buruzko kanal bat, YouTubeen, talde jakin bat dira dedikatua, BTS edo BTS dela famatuenak dira, mutil talde boy band korear bat, eta hari dedikatua, ze gustatzen zaion musika hori, eta noski, gustuak libre dira, eta ekoizpenak sekulakoak egite dituzte, egia hori ala da. Eta estilo hori adoptatu du artista hau, gaur aipatzen ari garena. Lenin honek, eta guazen entzutera, bere zera, ikustera bere bideo bat. Espainolez hasi da, baina lasai, azkarrato. Vivo sin miedo al andar, solo amor y libertad. Llevo fuego en mi corazón, no es mala mi ambición. Vivo sin arrepentimiento, lo hago todo por diversión. No soy cámara, no soy acción, yo no busco potencial. Solo el tiempo me dirá la verdad. Y mata, hawamuanki, Jason Huiki, hawanyos hanyaka shahtin. Y mata, hawamuanki, Jason Huiki, hawanyos hanyaka shah. Y mainata. Imainata, nola tan, omen da, hori begiratu indut, eman diot pauseri, esango dugu, entzun duguna hori, pop estilo hori, entzungo zuek ere bai, baina ikusi dugunok, jaskera eta koreografia hori, boy band koreografia hori ere imitatzen du, imitatzea, edo hartzea beste estilo batzuk. Inspirazio iturriak guztiz zilegitzat jotzen dudan zea da, eta estilo horretan kantatu eta dantzatzen duela. Eta gainera, arpegiz ere esan dezagun, alako rasgo andinoak, pixkat orientalak dira, eta audio hori gabe, edo hizkuntza hau jakin gabe, pasatu zizteken K-popetzat. Bai, noski. Este pixkat emango dio. Txaira, taki zera. Takini, rima mushaiki. Herjere muyai, tukui kaipawan, hamurishan, suyaiku. Hortxe, euskeran jartzen zu pixkatatzeko eta ematen du esaten dola amuriza. Amuritza.
Euskeraren hitz batzuk, pixkat harreta jartzen bali duzu, ematen du euskerazko hitz batzuk hartzen ditula, Bai. Hortxe, justo hortxe. Zure iritzia. Nik ez diote tankerarik hartzen. Ez. Baina nik uste dut, ez dugu ezagutzen behar bada, Euskal Herrian dauden komunitate handinoak ze badaude, dudarik gabe, peruarrak, akaso gehiago daude Boliviar eta Ekuatortarrak, katola ezagupen gutxiarekin, esaten dut, baina hoien artean ere egongo dira kasu ketxua dakitenak, eta, bueno, niri Leninen alde, sentitzen naiz guztiz, jarriko dugu beste bideotxo bat, delako esango dut. Sustatuko titulu hau, Jana Pauai kunantuta. Laguna zazu, salbana zazu, ze hori da, hain zuzen ere, bertsio bat, zearena. BTS-eren gai ezagun baten, hau konparaziorako, baina, bueno, BTS ezagutzen duenak, pues hau ere ezagutuko du. Eta, a ber. Berriz kargatu... A ber, hemen berdiot. Bale, hori bai. Badator? Da, volumena, esmatuko aldut, hemen txemendu. Antuta, jana pauai kunantuta, jana pauai kunantuta, Grego armamos, hoy ni pijan, jana pauai kunantuta. Me salvas a mí, borrando lo malo con solo tus manos, me salvas a mí. Nazketa bat. Yo Hapakangi, me siento en lo alto con solo escucharte así cuida de mí. Dame tu mano, Jana Pau. Bueno, berriro ere, gaztelania eta ketxuera nahazten du, ez dakit euskal perspektiba batetik hau pixkate desberdina iruditzen zaigun, baina, bueno, errespetagarria, eta, bueno, pues, Lenin zale bihurtu garela, eta, bueno, artikulua bukatzen dugu, eta gure jardunera bukatuko dugu, bueno, artikuluan lehen aipatu duguna, Aiora Probatxoaren bideo bat ere sartu dugu, BTS-eren jatorrizko beste tema baten azalpenekin, zergatik gustatzen zaion, eta, bueno, koreografiatik, musikaraino eta letretaraino, dena da ona, Aioraren ustez, baina badago beste Q-pop bat, eta da Kazakhstangoa. Eta ikusiko dugu talde bat, 91, eta hauek ere, estetikaren... Impulsa tu negocio con Love Empresa. Markatu. Ahora con tu tarifa Love. Begira. Propaganda sartu zaigu YouTube-ek bakizu. Saltatzen dut iragarkia, eta entzun eta ikusiko duguna da Kazakhstangoa, eta Kazakhstan ere, herrialde asiatikoa dezan ez, Utezago korearren berdina dian, baina artegita antzekoan, bai, onkoa. Estilo hori, intensoak dira, jaka beltz eta hola diseinuzkoekin. Horrazkerak beti zaindu da. Pose intensoak, hori da estiloa. Eta hizkuntza hau, beste hizkuntza ez ezagun bat, ez da koreera, kazakera, hizkuntza turkiar bat. Eta hau ere poi bat, kantari bat baino gehiago, Lenin, Peruarra, Akarra dela. Aritu Azparia. Rap atalak. Bueno, begira. Baze bitxia, Luisio? Musika globalaren alde. K-popik badago euskeraz? Zuki gehiago zautzen. Urbiltzen zaionik, zerbait? Nik uste ez.
Ez, nik esango nuke ez. O nik bintzat ez. Boy bandik ez daukagu, ez da? Edo olakorik ez. Ez da, ez. Ez dakit, Estilo popean... Bueno, popa, bueno, Ken Zazpi bada nola baita netako, Ken pop bat da. Boi, ba. Igual zetaki proposatu bertzaio, reparatzi. Bai, begira. Inkursio bat, terreno bai, nik uste gertuena. Dantzari batzuk, boi... Bueno, azkeneko kanta katalanez. Bai. Aurreko astean. Ze pop izango da hori, eta? Katalan pop. Bueno. Limeran. Bueno, guk kotatzen ditugu mintxe gomendioak. Amaiketara iritsi gara, eta urrengo. Urrengo erarte, Luxo. Mila esker, ondo izan. Agur.